Donostiak 185.000 biztanle ditu eta 4.000 pertsona lana egiten dute sektore honetan. Gure PIB-aren 3% dedikatzen da honetara, hau da Europako bataz bestekoa baino altuagoa, eta honek asko esan nahi du zenolako apustua egindan hiri honetan sektore berritzailearen alde. Eta hau da faktore askorengatik. Egia da apostu bat egin dela hiri bezala, lurralde bezala, baina egia da ere herritarrek apostu hau sendotu egin dutela eta jarraitu dutela. Inplikatuta daude unibertsitatea, zentro teknologikoak, zentro berritzaileak eta hainbat enpresa txiki eta ertzainak. Eta orokorrean lortzen duguna da, arlo batzutan behintzat punteroak izatea inkluso, nahiz eta hiri txiki bat izan, eta nazioartean ere gure lekua edukitzea. Nik uste honek adierazten dula garbi, hiri honek apustu hau egin dula, eta sendo dagoela gainea sektore honetan. Nik uste importantea dela hiria osotasunean pentsatzen denean, eta hitz egiten nahi naiz arlo askotaz, mugikortasuna dela, hirigintza dela, ongizatea dela, beti eduki behar dela transversalki pentsatuta sektore berritzaileak ze aportatu dezaken. Eta nik uste Donostiak horretan egiten duela, oso ondo egiten duela, eta ez dagoela departamentu bakarra udaletxean kontutan hartzen ez duena zen nolako potentzial berritzailea daukan bere planifikazioa egiteko garaian. Eta nik uste hau dela ezinbestekoa benetan hiri berritzaile bat eta hitz egiteko. Ez da bakarrik sektore bat itxila eta berea egiten duena, baizik eta sektore bat lana egiten duena gainontzeko departamentuekin eta arlo guztietan. Eta horrela ikusten da egunero gauza txikienetan ere sektore berritzaileak aportatu egiten duela.